Eranzkoan gaur gauean ere. Bi mozketak gaueko 10 eta goizeko 6 bitartean izango dira. Eta BI 21 errepidean, Mungia eta Bilela artean, Plentzerako onrabidean, errei bat itzita egongo da arautako pasabide alternatiboarekin bihar ostirala, arratsaldeko 6 arte. Protesta eguna izan dute gaurkoa Osakidetzako langileek eta goizean kalera atera dira hainbat lantokitan. ELA, LAB, SATSE, Comisiones Obreras, UGT eta SM sindikatuek egin dute deia Osakidetzaren desegitea salatzeko eta langileentzako baldintza duinak eskatzeko. Sindikatuen arabera erantzuna ona izan da. Gaur goizean abiatu dira eguneko lehen manifestazioak Osakidetza salba dezagun goiburupean Basurtuko erietxetik eta Donostia ospitaletik. Gasteizen ere, Txagorritxuko erietxe parean elkarretaratzea egin dute. Eguerdian, lehen mailako arreta zentroen atarietan batu dira langileak. Bihar berriz, manifestazio handiak egingo dituzte Bilbon, Donostian eta Gasteizen. Gabon, Pasaiako badian, 1984 urtean, Komando Autonomo Antikapitalisten kontrako segada batean parte hartu zuten poliziak identifikatzeko bigarren saioa egin dute gaur Donostiako auzitegian. Santiago González familien abokatuak amaieran azaldu duenez ordea, ezin izan dute inor identifikatu. Dane Arbeo. Komando autonomoetako laukideen hilketekin zerikusia izan dezaketen poliziak berriro identifikatzeko saioa egin dute gaur goizean hemen Donostiako epaitegietan. Hain justu 7 polizia dira Joseba Merinok Sarraskitik bizirik irten lekuko bakarrak aurrez ezagutu zituen poliziak material grafikoan eta martxoaren 28an ekin zion identifikazio saioari. Bertan baina 3 polizia besterik ez ziren izan eta ez zuen inorreuneko unean identifikatzeko aukerarik izan. Gaur goizean beste 3 polizia izan ditu aurrez aurre eta bertan saiakera izan du. Bien bitartean goizeko 10etan senide eta lagunek elkarretaratzea egin dute hemen epaitegiaren atarian Pasaiako sarraskia ikertu eta argitu lelopean. Bitartean gogora dezagun biktimen senideek aldarrikatzen dutena. Oinarte erakundeak edo Jaurlaritzak eragin digun min horrek horren soluzioa erraza da. Horren soluzioa da konpromisoak hartzea. Gurekin elkarlanin eta modu egoki baten eta konfiantza emanez, konpromisoak hartzen badituzte eta konpromiso horiek aurrea ematen badituzte, oinartekoa desastre bat izango zen. Baina hemendik aurreakoa baldin bada eta lan ondo eta txukunite baldin bada, gu hori aitortzeko inolako eragozpenik ez dugu izango. Lan hitzarmenaren negoziazioaren inguruan dagoen blokeoa salatzeko eta behingoz sektore horretako langileen baldintzak behar bezala erregulatzeko lanuzteak egingo dituzte Arabako zaharretxe pribatuetan hilaren 23an eta 24an. ELA eta LAB sindikatuek egin dute grebarako deialdia. Bitartekariei martxoaren 15ean aurkeztu zioten proposamen bat, baina oraindik ez dute erantzunik jaso. Sindikatuek sektore feminizatuko langileak eskertzeko eta baloratzeko premia aldarrikatu dute. Maiatzaren 23an manifestazioa egingo dute Gasteizen goizeko 11etan plaza berritik Aldundira. Maiatzaren 24an berriz 11etan elkarretaratzea egingo dute Los Desamparados plazan. Bestalde, Bizkaiko nagusien egoitzetako beharginak asteleneaz geroztik greban daude maiatzaren 25 arte. Hauteskundeei begira Maider Etxebarriak Gasteizko alkategaiak hiriaren garbiketa hobetzeko zenbait proposamen egin ditu gaur, PSren goizeko ekitaldian. Nerea García. Maider Etxebarriak PSeko Gasteizko alkategaiak Gasteizko garbiketa hobetzeko proposamenak egin ditu. Arreta jarri nahi dio arazo zehatz bati, margoketa bandalikoak. Etxebarriak proposatu duenez eraikin pribatuetako hormetatik kendu behar dira, batez ere Erdi Aroko hirigunean. Espazio pribatuetako pintadak kentzea proposatzen dugu jabeen eskariz eta baimenarekin. Horretarako baliabide material eta giza baliabide gehiago bideratuko ditugu garbiketa ekipo bereziak sortuz.
talde antipintada horiek hiri osoan, auzo guztietan jardutea nahi dugu. Baina arreta handiagoa jarriko diegu kokapen eta historiagatik interes berezia dutenei. Adibidez, Erdi Aroko hirigunean. Proposamen positiboa da, gure kaleetan oso presente dagoen arazo bat konpontzeko balio duena. Eta Gasteiz garbi eta irudi hobearekin mantentzen lagunduko diguna. Bizilagunen eta bizitatzen gaituzten pertsonen onerako. Bestalde, San Martin auzoan bildu dira EH Bilduren Arabako aldungaia eta Gasteizko alkategaia Eba López de Arroyabe eta Rocio Bitero urrenez urren. Kanpaina ekitaldi honetan osasungintza izan da hizpide Nerea Garzia. Bestalde EH Bilduko ahaldungaia Eba López de Arroyabe eta Gasteizko alkategaia Rocio Bitero bildu dira San Martin auzoko osasun zentroan. Proposamen artean azpimarratu dute San Martin auzoko osasun zentroko PAK irekitzea eta zerbitzu publikoak hobetzea. Gasteizko eta Arabako herritarren osasunerako eskubidea defendatzea beti, euren zaintzari eta arretari kalte egiten dioten erabakien aurrean. Gasteizko udala eta Arabako Foru Aldundia eragile aktibo bihurtu nahi ditugu, erantzunak bilatu eta exigitzeko. Eta sustatuko dugu bide lagun izan daitezela osasun arreta publikoaren kalitatea eta irismena hobetzeko ordua. Inbertsioak eta irtenbideak bultzatuko ditugu geure osasun sistema indartzeko. Maialen hiri arte EH Bilduko Gipuzkoako aldungaia etxebizitza bat lortzeko eta alokairuen prezioa mugatzeko alderdiak dituen lehentasunak azpimarratu ditu gaur. Alokairu prezioak mugatu egin behar dira eta orain badugu horretarako aukera. Madrilen etxebizitzaren inguruko akordioak hori guztia baliotzen digulako eta hori guztia aurrera emateko aukera ematen digulako. Horrekin, Gipuzkoan alokairuen igoerari topea jartzeko aukera izango dugu eta egon daitezke 15 herri Donostiaz gain aukera hori egon daitekeenak eta batzuk aipatzearren aipatuko dizkizuet Zarautz edo Astigarraga edo Elgoibar adibidez, baino gehiago ere badira. Eta Bizkaian Nora Abetek, PSko Bilboko alkategaiak hirian etxebizitza bat lortzeko alderdiak dituen proposamenak ere azaldu ditu gaurkoan. Etxebizitza sozialiston lehentasuna da, eta hala adierazi dugu atzo onartutako legearekin eta Euskal etxebizitza legearekin. Pertsona askorentzat zaila da etxebizitza aurkitzea, gazte askorentzat zaila da emantzipazioa eta guk sustatu behar duguna da etxebizitzaren eskubidea. Etxebizitza gehiago izatea, alokairuan eskaintzea eta gero eta aukera gehiago ematea Bilbo hobea egiteko. Green Valley talde gasteiztarrak 20 urte beteko ditu 2024 urtarrilaren 6an urteurrena ospatzeko kontzertua egingo dute Gasteizko Jimmy Jazz aretoan. Gaurtik aurrera sarrerak salgai daude. Logelan dago nire aterbea, logelan entzuten ditut taupadak, logelan balkotik irribarrera, logelan Dame conciencia y dame vida, dame una razón, dame paz que me ilumina, dame una batalla que yo limpio mis heridas, desde la habitación del corazón de mis pupilas. Cada mañana me pregunto hacia dónde estaremos yendo, si hemos perdido el rumbo natural de nuestros cuerpos, con la necesidad de vivir deprisa y corriendo, vendemos nuestras almas a cambio de sufrimiento. Lo que la untan.
Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Goizeko lehen orduetan, Osakidetzaren grebak izan duen eraginaz mintzatu dira sindikatuak, eta horien hitzetan jarraipena ona izan da. Langileak oso nekatuta daudelako. Zehaztu dutenez, lehen arretan izan du jarraipen zabalena lan uzteak. Satxek, Elak, Labek, SMek, Komisiones Obrerasek eta UGTek deitu dituzte grebara gaur eta bihar lanbaldintza hobeak eskatzeko eta Euskal Osasun Zerbitzuaren desegitea eta lanbaldintzen prekaritatea salatzeko. Greba dute Osakidetza osoan, osasun sistema publikoaren desegitea salatzeko eta langileentzako baldintza duinak aldarrikatzeko. Ikusten dugula jarraipen oso zabala izaten adira orokorrean, bereziki lehen arretan, eta horrek erakusten dula, zelako larritasuna daukaten, arreta maila horretako langileak. Ela, Lab, Satze, Komisiones Obreras, UGT eta Sime sindikatuek grebara deitu dituzte Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako osasun publikoko langileak. Lan uste asteazkenean gaueko 10etan abiatu zen. Osakidetzaren egoera larria eta negoziazioaren blokeoa salatzeko protesta egin dute. Izan ere, sindikatuek ohartarazi dutenez, arazoak egiturazkoak dira. Eta horregatik, berelako konponbideak exigitu dizkiote Jaurlaritzari. Osakidetzak dauzkan arazoak estrukturalak diala, pandemiaren aurretik datozela, eta ez degula ikusten borondaterik osasun sailaren partetik konponbideak emateko edo martxan jartzeko. Orain dela urte bete, azkeneko greba eguna deitu gendun, hortik aurrera, mai negoziatzailea erabateko blokeoa dauka, ez dago edukirik, eta aitzaki bezala Osakidetzak behin da berriz erabiltzen du pandemia eta langileen eskazia beste egoera batean aplikatzen oso zailak izango liratezken neurriak hartzeko. Lakoak gutxieneko zerbitzuak ezarri ditu. Hala, ospitaletan, jaiegunetan aritzen diren langile kopuru bere egongo da larrialdietan, sukaldean eta janari banaketan. Altak eman halko dira, eta dialisi, onkologia eta atzeratu ezin diren tratamenduak mantenduko dira. Lehen arretako zentroei dagokienez, larunbatetan ohiko den langile kopurorekin arituko dira. Salatzea ere, zerbitzu minimoen interpretazioa abusurskoa izan dela, milaka langile geratu diala gaur egun greba eskubiderik gabe. Bi eguneko lanustera daude deituta Osakidetzako beharginak eta mobilizazioetan langileen tratu txar sistematikoaz ohartarazi dute. Izan ere, osasun publikoan egoera gero eta prekariagoa dela diote, eta horrek arreta prekarizatzea ondorio gisa duela. Eta egoera horren aurrean, osasun sailaren jarrera kritikatu dute. Gor eta mutu jarraitzea erabaki baitu kaleko aldarrien aurrean. Elak eta Labek bi greba egun deitu dituzte Arabako adinduen egoitza pribatuetan eta etxebizitza komunitarioetan. Maiatzaren 15ean patronalari aurkeztu zioten proposamen bat, baino ez dute erantzunik jaso oraindik. 4 urte baino gehiago daramatzate sektore horretako hitzarmen bat eskatzen. Elak eta Labek, sektore feminizatu honetako langileak eskertzeko eta baloratzeko premia aldarrikatzen dugu beste behin. Funtsezko sektorea da, non emakume horiek adinekoen bizitzari eusten lan egiten duten. Behingoz, zaintza sektore honen lana egiteko baldintzak behar bezala arautzea eskatzen dugu. Egoitza pribatuen eta 3. adinekoen etxebizitza komunitarion sektoreko langileek betetzen duten funtsezko funtzioa duintzeko. Bizkaiko ehungintza merkataritzan berriz, aurre akordioa lortu dute patronalek eta sindikatuek. Ia 4.000 langileri eragiten dien lanituna berritu dute, eta 2026 arte egongo da indarrean. Bizkaiko ehungintza merkataritzan akordioa lortu dute patronalek eta sindikatuek. Ia 4.000 langileri eragiten dien lanituna berritu dute beraz.
2015-tik zuten ituna berritu barik eta akordearekin 2026 arte indarrean egongo den ituna adostu dute. Sindikatuen esanetan antolakuntza eta borrokari esker lan baldintzetan hainbat hobekuntza erdietzi dituzte, eta artean soldata igoerak. Aurten 1,2ko soldata igoera izango dute 2024an 1,4koa, 3,5koa 2025an eta 2,5koa 2026an. Horrez gain, 1.250 euroko ordainsari bakarra jasoko dute. Eta lanaldiak ere aldaketak izango ditu. 8 orduko murrizketa hitzartu baitute. 4 ordu 2024an eta 4 ordu 2025an. Gainera, nobedade moduen Plus Online bat jasotzen da lehengoko aldiz. Plus Online honen helburue izango zen apur bat konpensatzea, digitalizazioak sektore honetan ekarri dauen lankargen igoera. Gainera, berdintasun planen erregulazio bat agertzen da eta udako zapatu atzaldiak libre mantentzie lortu dugu. Gai aldatuko dugu orain, izan ere bigarren identifikazio saioan ere ez dute Pasaiako Sarraskiko poliziarik identifikatu. Martxoaren 28ko identifikazio saiora agertu ez ziren 3 poliziak Donostiako auzitegietara deituta zeuden ostegun honetan. Hiru dolu egun ezarri ditu Orioko udalak bertan gertatu zen emakumearen hilketa matxistarengatik. Haren bikotekide ohia da ustezko hiltzailea eta Josu Erkorekak segurtasun sailburuak adierazi duenez, gizonak eskopeta bat manipulatu zuen bere bikotekide ohia hiltzeko. Erreparazio lan handia egin behar dugu eta herritar bezala ardura hartu behar dugu. Ez da kasu isolatua. Egunero kolpatzen eta irailtzen gaituzten sistema baten ondorio Rudelena baizik. Lourdes, zuri ukatu dizuten askatasunaren alde borrokatuko gara. Azkeak izan nahi dugulako! Eta hauteskundeen arira Gasteizko alkategaiek euren programen lerro nagusiak aurkeztuko dituzte kanpaina honetan. Pasaden ostegunean hasi zen eta maiatzaren 26 arte herritarrei euren botoak eskatuko dizkiete. Hauteskunde kanpaina martxan da. Atzera kontaketa hasi da jada alderdi politikoentzat. Gasteizko alkategaiek euren proposamena kaleratu dituzte arloz arlo. PSE alderdiak Gasteizko garbiketa izan du hizpide. Eraikin pribatuetako hormetatik pintak eta bandalikoak kentzeko konpromisoa iragarri du Maider Etxebarria alkategaiak. Espazio pribatuetako pintadak kentzea proposatzen dugu jabeen eskariz eta baimenarekin. Horretarako baliabide material eta giza baliabide gehiago bideratuko ditugu. EH Bilduk berriz osasungintza izan du hizpide. San Martin auzoko osasun zentroan bildu dira Eba López de Arroyabe eta Rocío Vitero ahaldungaia eta alkategaia urren ezurren. Besteak beste, Rocío Vitero azpimarratu duenez, San Martingo pak puntua eta Santiagoko larrialdiak berriro irekitzeko asmoa du. EH Bilduren konpromisua da Gasteizko eta Arabako herritarren osasunerako eskubidea defendatzea beti, euren zaintzari eta arretari kalte egiten dioten erabakien aurrean. Beatriz Artolazabal bere aldetik Bilbon izan da beste hiriburuetako alkategaiekin.
Bertan bere programaren ildo nagusiak aurkeztu ditu. Azaldu duenez, konpromisoak, ambizioz eta ausardiaz beteko ditu. Hiriarekin, auzoekin eta bizilagunekin ditudan konpromisoak. Ambizioz eta proposamen ausartekin egingo dut. Elkarrekin Podemosek LGTBI fobiaren aurkako egunaren baitan, datorren agintaldian Gasteizko feminista eta LGTBI kolektiboaren defendatzailea izateko konpromisoa erakutsi du. Adierazi duenez lan egingo dute ikuspegi feminista duten politika publiko intersekzionalen alde udalaren eskaintza kulturala egiteko orduan. Elkarrekin taldeak beharrezkotzat du behateokiaren lan metodologia beste udalerri batzuetara aplikatzea. Laguntza handia ematen baitu azken helburua lortzeko bidean. Hau da, gure ingurunean gertatzen diren horrelako erasoak desagertaraztea. Azkenik, PPek erdiguneko hainbat urtetarako eraldaketa eta modernizazio proiektu integrala iragarri du kaleen eraberritze integralekin. El centro no puede esperar más. Si nosotros gobernamos, si yo soy alcaldesa, convocaremos un concurso de ideas para reformar de manera integral la calle Dato y la plaza del Arca. Nafarroara egingo dugu orain izan ere, Nafarroako Foru Erkidegoko buru izateko lehian diren hautagaiekin izan da Hamaika Telebista. Besteak beste, zerbitzu publikoen afera jorratu dute. Nik uste dut, ikusten ari garela azken urteotan nola gure osasungintzako sistema ahultzen ari dela. Osasungintzan talka plan bat beharrezkoa da eta zentzu horretan neurri estrukturalak ere beharrezkoak izango direla uste dut. Euskal Herria Bilduk azken urteotan proposamen asko eta oso interesgarriago egin ditu eta lortu ditu osasungintza hobetzeko. Bai personal berria kontratatzeko, bai azpiegiturak hobetzeko eta landa eremuetan kalitatezko osasungintza bermatzeko. Inbertsioak dira beharrezkoak, baina ez bakarrik gure ustez baita ere, eta premiazkoa da besteak beste lehen arretaren organizazioa berritzea. Egun, Nafarroako osasun publikoan lehen arretaren organizazioa orain 40 urte erabakitako organizazioa da. Gure gizartearen beharrak ezberdinak dira, erabat gainera, eta zentzu horretan lehen arretaren organizazioa berriro ikusi behar dugu, eta hor gure proposamena, eta bada, gero abairen proposamena, orain 4 urte idatzitakoa, legealdi honetan proposatutakoa, eta horrela erabakitzen balin badu jendeak datorren 28an, datorren legealdian aurrera eramango du. Esan bezala, eskubide guztiak pertsona guztiei bermatu behar ditugula uste dut, eta Nafarroako zonaldearen arabera. Despopulazioaren kontra lan egin behar dugu, kriston lana daukagu aurretik, eta horretarako eskola ere, bizirik eta inklusiboa izan behar da Nafarroa osoan, eta batez ere euskaraz erdigunean izaten. Nik uste pasaren legealdian, Hezkuntza Departamentua Maria Solanak eta gero abaik zuzentzen zuenian, alako programak, ez orokorrean aukera osoa, baina alako programak eraman genituen aurrera, eta ez bakarrik hori, baizik eta baita ere unibertsitateko ikasketak nola bait aman komunean jartzeko adibidez eta egin dugu hor Euroeskualdean. Bueno, pues jakin da gaurko gizartea teknologiarena dena, bai, teknologiarekin lotutako ikasketak funtsezkoak izango direla, baina bai ere osasungintzan ditugun arazo guztiak begiratzen, osasungintzarekin lotutako ikasketak ere oso beharrezkoak izango direla, bai. Bera,
Orokorrean, ez dut esango gauza berriak ez direla beharrezkoak, baina orokorrean gure ustez, gero abairen ustez, NUPeko programa eta graduen programa desente eguneratuta dago Nafarroako erronkei begira. Bai, hor geneukan oso lastre berezia medikuntza fakultatearen faltarekin, baina hor baitare gero abai pasaden legealdian martxan jarri genuen, momentu honetan aurrera jarraitzen du gradua, agian bai gure ustez, gero abairen ustez, gradu oferta edo gradu programa eguneratu beharko genuke baino euskararen ofertari begira. Falta dira euskaraz graduak, hori bai. Aritz Korsito Beasaingo Elkarrekin Podemoseko alkate gaia elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika Telebistan. Korsitok azpimarratu du hutsune politiko bat betetzeko asmoz aurkeztu direla hauteskundetara eta nabarmendu du 2019ko hauteskundeetatik ona bikoiztu egin dutela hautagaitza kopurua Gipuzkoan. Asmoa etxebizitza eskubidea bermatzeko neurri ezberdinak hartzea da. Alde batetik, hutsik daren etxen zerrenda bat egin nahiko genuke, alokairun merkatura ateratzen dituzten jabei hobarik eman, prezioak jaisteko. Gero Beasain, eremu tentsio duen izendatu nahiko genuke baita, alokairun eskua sartu ez izateko, eta azkenik alokairu sozialeko parke publikoa handitu egin beharko litzateke. Bueno, hasteko esan nahiko nuke aldi bakarretako izan dela egon dana esnat jeltzalek ez diana egon aletxean, baina bai egia da 2011an bilduk irabazizon, eta 4 urte behan dugu galdu gintzon alkatetza. Nik uste horrekarri uzten nola, herritarren ahotsa entzun eta respetatu egin behar dela. Azkenen erabakik adostasunez hartu behar dira, eta ezin da inongo inposaketarik egon, eta bueno, nik uste pixkat herritarrak ez dia inozok eta gustatzen ez zaiena ikusten dutenen, botoan bidez zigortu egiten dute. Eta Nafarroara bueltan labek alde handiz irabazi ditu Nafarroako Foru Administrazioko hauteskundeak. Atzo, Nafarroako Administrazio Publikoan lan egiten duten 32.454 langile zeuden deituta hauteskunde sindikaletarako eta gaueko txandan lan egiten duten osasunbideko langileak direla eta azken emaitza gaueko ordu txikietan jakinda, hala labek irabazi ditu bozak. 77 ordezkari lortu ditu. Klase sindikalismoak antisindikalismo korporatiboari irabazi dio. Beraz, eskerrak eman nahi dizkiegu langile guztiei eta beraiekin batera ospatzen ditugu emaitz bikain hauek. Gu ez gara konformatzen diskurtsora mugatzen den kritika hutsarekin, ez da lan baldintzak hobetzearekin ere. Aldaketa sakonak eragiten duen sindikatu bat gara, garaipen garrantzitsuak dituen eta lorten dituen sindikatu bat gara. Euskararen ofizialtasuna pilpilean dagoen gaia da Nafarroan. Afera horri buruz galdetu diegu hautetsiei entzun. Hori izango da datorren legegintzaldirako lehentasun bat eta gure erronka izango da. Uste dut, zonifikazioa gainditzeko unea iritsi da eta euskararen lege berri bat behar dugula. Eta horretarako lan egingo dugu. Hori izan da beti gero abairen helburu gorenetariko bat, argi eta garbi gainera, hor daukagun arazoa nafartarrok, eta ez da arazo makala, da ez dela inoiz izan Nafarroako parlamentuan gehiengo parlamentarioa halako helbururi eusteko. Beraz, bidea egin behar dugu, bidea luzea izango da, eta esan bezala, helburu gorena izan ezkero horren alde egingo dugu beti.
Nik uste dut eskubide guztiak, jende guztiari bermatu behar dugula, Nafarroa da anitza, eta saiatu behar dugu esan bezala euskararen eskubidea bermatzea jende guztiarentzat. Eta esan bezala badaukagu lege bat oso zaharra eta gure erronka izango da beste gehiengoak sortzea hori lortzeko. Hain zuzen, halako mozioak eraman ditugu parlamentura, besteak beste orain nik uste hilabete batzuk kanpaina bereziak egin dezaten halako errealitateari iristeko, errealitate batera iristeko. Egia da Alderdi Sozialistak ezezkoa eman duela beti, bai mozioetan eta baita Hezkuntza Departamentuan. Nafarroako Foru Erkidegoko buru izateko lehian diren hautagaiekin ere, azpiegiturei buruz hitz egin dugu AHTA, Ubidea, Aralarreko gasbidea eta Esako urtegia jorratu dituzte. Nik uste dut eztabaida ez dela ibilbidea. Edozein kasuan, AHT iraganeko proiektu bat da. Ez dio erantzun Nafar herritarron beharrei, eta nik uste dut badaudela beste aukera batzuk, askoz merkeago, jasangarriago, oraingo trenbidea sustatuz eta hobetuz. Hildo honetan, eta esan bezala nik uste dut ez dela eztabaida, nik uste dut horrelako proiektuak, iraganeko proiektuak baztertu behar ditugula, batez ere kontuan hartzen zen olako beharrak daukagun gaur egun gure gizartean. Bueno, nik uste ez abiadura baizik eta prestazio handiko trenaren alde agertu da beti geroa bai, nola ez, lehenengo eta bat helburu oso berezi batekin, eta da euroeskualdearen artean komunikazioak, eta ez bakarrik personen komunikazioa baizik eta merkantzien komunikazioa baita bideratzeko, eta Europa kontinentalaren batura edo trenez behar dugun komunikazioa ezartzeko oso beharrezkoa. Nondik hor teknikoki ikusi behar dugu ingurumenaren inguruan edo ingurumenaren kasuan non izango diren ahalik eta kalte txikienak. Beraz, estudio haien espero hor ikusiko dugu zein den konexiorik hoberena ez. Kasu honetan ere, azpiegitura oso handia da, oso garestia da, bazegoen beste aukera batzuk askoz jasangarriago eta beharrei erantzuna emateko eta kritikoak gara ere azpiegitura honekin. Aldaketak pasaren legealdiko gobernuak, hau da, geroa bai presiditu zuen gobernuak aldaketak egin zituen gauz gehien bat redimensionamendu edo berdimensionamendu berri baten inguruan, ez? Oso garrantzitsua iruditzen zitzaigun gauzak aurrera eramatea, baino esan bezala, normaltasunera eramanez eta ez upenek orain arte egin dituen mega obretan kokatuz. Hori alde batetik, baino bestetik, eske kontutan izan behar dugu, Nafarroako herriberan ura dela beharrezkoa, baino lehenengo eta bat kalitatezko ura edateko. Hortik aurrera, industriagintzan edota, baino esan bezala, eske Nafarroako herriberak ura behar du, egun. Nik uste dut azpiegituretako politiketan herriei entzun behar zaie, eta nik uste dut argi utzi dutela, aukera hori ez dela batere jasangarria eta ez du ingurumena errespetatzen, eta ziur eta argi geratu da beste aukera batzuk askoz jasangarriago eta askoz merkeago daudela hori dena garatzeko. Hombre, gasbide batera matea bide berde batetik nire ustez ez dauka zentzu handirik. Zentzu arrunta handia ez. Hain zuzen, Leitzaraino iritsi den gasbidea
ez da bide berde horretatik edo bide berde batetik etorri. Zergaitik, personen segurtasunari begiratu behar degula. Eta ingurumenaren kalteak txikiak egin behar dira, nola ez? Alik eta teknikoki, alik eta txikienak, baina esan bezala bide berde batetik. Guk uste dugu herrientzako ziurtasuna ez dagoela bermatuta, hori da oso arazo handia. Badaude txostenak adierazten dutela segurtasunaren falta hori, eta kasu honetan ere hitz egiten ari gara azpiegitura batez. Alde batetik oso garestia eta batez ere ziurtasunarik gabeko azpiegitura bat dela. Argi ere, eta gero abaik beti aldarrikatu du horrela, personen segurtasuna da izan behar dugu gure helburu lehena. Eta personen segurtasuna eta baita ere herrien eta bertako herrien segurtasuna argi eta garbi ziurtatuta ez dagoen heinean gelditu behar dira halako obrak. Bestalde, Euskal Herria Bizirik ekimena sortu dute Gipuzkoako, Bizkaiko, Arabako eta Nafarroako 20 eragile ekologistak natura ondarea eta landa eremua defendatzeko eta azpiegituren proiektu handien aurka egiteko. Manifestazio bat egingo dute maiatzaren 20an Gasteizen lurraren defentsan Euskal Herria Bizirik lelopean. Euskal Herria Bizirik plataforma sortu berri dute landa eremua babestu asmoz. Energia krisi eta klima larrialdia tarteko, energia berriztagarri ugariren proiektua garatzeko bidean dira. Herritar askorentzat ordea kezka iturri dira azpiegitura berri horiek, naturguneekiko erasotza dituzte. Trenbide proiektu eta azpiegiturak, zentral eolikoak edo fotovoltaikoak eta hori dagozkien banak eta lineak, erraustegiak, negutegi industrialak eta animaliak hazteko ustiapen intentsiboko fabrikak. Horiek guztiak agertzen dira Euskal Herriko mapan, jada martxan dauden proiektuak edo laster gauzatzekoak direlako. Euskal Herria Bizirik plataformak dio ingurune naturala eta laborantza lurrak mantentzea ezinbestekoa dela bizitza bermatzeko. Gaineratu du horiek ondatuz gero atzera bueltarik gabeko ondorioak izango dituztela ekosistema naturalak, landa eremuk ekosistemak eta baita ekosistema sozialak ere. Testu inguru horretan maiatzaren 20an manifestazioa egingo dute Gasteizen, lurraren defentsan, Euskal Herria Bizirik lelopean. Egin nahi diren proiektu horiek eremu komunalak eta laborantza lurrak bereganatzen dituztela nabarmendu dute, ekosistemen desagertzea arriskuan jarrita. Hori ala manifestazioa borrokan jarraitzeko pizgarri bat izatea nahi dutela azaldu dute plataformako kideek. Ildo horretan natura babestuko duen politika eskatuko dute. Energia eskuratzeko aukera unibertsala ekarriko duen politika. Pertsonen beharrei erantzungo dien eredu deszentralizatu eta tokikoan oinarritua. Plataformaren arabera erabakiak pertsonengan jarriko dituzten politikak behar dira, eta ez kapitalaren interesetan oinarritutakoak. Maiatzaren 20ko manifestazioan Euskal Herri osoko eragileen atxikimendua lortzeko helburua du plataformak. Igor Bernaola Arratiako Makatzak elkarteko kidea daukagu pantailaren bestaldean. Gabon, Igor. Aupa, gabon bai. Zein da zehazki ekimenaren helburua? Bueno, helburuak izan aldira asko eta oso zaila da laburtzea, ezta? Baina, nik esango nuke garrantzitsuenetarikoa izango dela denunziatzea eta erakustea bai ardurak dekoriezan politikariei eta buru gabe ari diren korporazio handiei nola gure lurraldea ez dagoela salgai. Landa eremua, Euskal Herriko landa eremua ez dagoela salgai. Hainbat makroproiektuk ez da kalte egiten diete landa eremu hori. Nolakoa da kalte hori?
hasieran esan duten moduen ez da erreza kuantifikatzea edo nolakoa den esateak egiten ari den kaltea. Hasten bagara itxasotik, askok ez dakizuen proiektu betau, interkonexio elektriko bat Frantziako estatuarekin, isilean edo herriari kontatzen ezaion pelikula bat. Mendilerro gehienak parke industrialez eta eolikoz bete nahi dituzte, Euskadin eta penintxula osoan. Trena ere hor daukagu, nola Bizkaian adibidez Zapata monasterio, Aspe eta hor inguru, Zornotza inguru horretan egiten ari diren txikizio ikaragarria, ekonomikoa, naturala eta lotzagarria. Badagoz beste proiektu asko, baina ez daukate hemen lista bat, baina lista kompletu bat, esan dudazenak HTA, Zaldir barko historie behor dago ondino, aiztu hariteko gu, hemen arrati inguruen, badabiz handitu gurean zabortegiak ere, eta erraustegiak hor ditugu, ez dakit, herriaren borondatea ez dekogu aukerarik gure lurraldearen etorkizuna erabakitzeko esalei. Hainbat makroproiektu daude abian eta hauteskundeen atarian gauden honetan, talde politikoei ere zer eskatzen diezue, talde politikoei eta baita ere erakunde publikoei? Eskatu ez, exigitu egin behar diogu. Ezin dugula gure lurraldea, ezin dugule saldu. Ezin dugu da inda, Igorren eta Lemoan adibidez, Galzorian dagoen espezie baten abien ganetik pasetea autopista elektriko bat. Gueñezetik itxasora doan, 4.000 voltiotako autopista elektriko bat. Hori da lotzagarrie. Hori isinde inolako herri baten eta gurean gitxiau permitidu. Datorren asteburuan, hain zuzen ere larun batean, Gasteizen manifestazio bat egingo duzu, ez dakit aurrerantzean ere ekintza gehiago egingo dituzuen horren inguruan eta landa eremua aldarrikatzeko? Zoritxarrez egoera lastuten bada, guk protestan jarraituko dugu. Eta, gonbidatzen zaituztet, gonbidatzen dut mundu guztia, Gasteizera hurbiltzea, eta gure lurraldea, gure buru jabetza, eta gure ingurunea, mesedez, babestu daigun danon artean. Hortxe lusatzen dugu orduan gonbidapena, Igor, maiatzaren 20an, larun batean, arratsaldeko 6etan, Gasteizko San Anton plazatik abiatuko zarete. Mila esker gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zueri, venga, agur. Bestalde, Zaporeak elkarteak bazkideak behar ditu egoerari aurre egiteko. Ostegun goizean egindako prentsaurrekoan azaldu dutenez, geroz eta errefusiatu gehiago ari dira iristen Lesbosera eta beraien gehiengo mugara iritsi dira. Lesboseko egoera 2 hilabetetan erabat aldatu dela azaldu dute.
Korrikan parte hartzeak efektu psikologiko positiboak dituela egiaztatu dute EHU. Gizarte psikologiako kultura, kognizioa eta emozioa ikertzaile taldeak egiaztatu du ekimena positiboa dela gizarte ongizatean eta ahalduntze kolektiboan. Gaur museoen nazioarteko eguna da eta hainbat erakustaldi eta doako ekintzekin ospatuko da munduan barreiaturik dauden museo guztietan. Gurean ere, halaxe izan da adibidez, Nafarroako museoetara bisita egitea doainik izango da igandera arte. Eskuak, bisaiak, begiradak, ulermena, komunikazioa, ohitura, sormena, nortasuna, harria, zura, ura, higadura, zizelotxa, pintzela, sormena, lana, elkarlana, inspirazioa, artea, kultura. Ukitu, so egin, gozatu, sentitu, ulertu, interpretatu, zirrarak. Zirrarak eta artea, artea eta museoak. Museoak eta museoak. Milaka eta milaka dira munduan barrena dauden museoak. Eta egun, 1977tik ospatzen den museoaren egun internazional honetan, gurean museoak musutruk ikusteko parada igandera arte. Aurtengo leloa, jasangarritasuna eta ongi izatea. Egunean zehar, hainbat doako erakustaldi eta bisita gidatu izanen dira Iruñean. Baina agian interesgarriena, Nafarroako Unibertsitate Publikoko Historia eta Ondarea graduko ikasleen eskutik heldu da Nafarroako Museoko maisulanetara bisita gidatua. Jasangarritasuna eta ongizatearen izenean hortaz, kulturaz profitatzeko tenorea heldu da museoen nazioarteko egunean. Emaus mugimendua Frantzian hasi zen Bigarren Mundu Gerraren ondoren eta hasieratik helburu soziala izan duela azpimarratu digu Amaia Olaberri komunikazio arduradunak. Gaur egun mugimendu handia da eta Berriozarko biltegi handiaz gain hainbat denda dituzte Nafarroan zehar, ikus dezagun sakonean. Emaus mugimendua Frantzian hasi zen, Bigarren Gerra Mundialaren ondoren, ABPA deituriko pertsona batek hasi zuen, eta hasieratik helburu soziala zuen, kasu horretan kalean zegoen jendea bere etxera eraman zuen, aberria eman zion, eta hasieratik bera diputatua zen, baina soldata horrekin zen iristen denontzako, orduan hasieratik lana bat bilatu behar zuten, edo bizimodu bat bilatu behar zuten, eta hasi ziren kaleetan zeuden gauzak biltzen, kartoiak, metalak eta bar, eta hori saltzen. Eta horrela hasi zen lehenengo Emaus taldetxoa Frantzian, gaur egun gara 400 talde. Nafarroan, konkretuki orain dela 72an sortu zen taldea, aurreko urtean bete genituen 50 urte. Eta hemen nola sortu zen, Barainain zonalde horretan egitu batzuk bizi ziren txabola batzuetan oso egoera txarrean, orduan gazte batzuk bere momentuan Emaus ezagutzen zutela eta bolondrez moduan erabaki zuten zerbait egin behar zela familiari laguntzeko, eta zer egin zuten, horrela Iruñerriko jendeari eskatu zioten
beharri zituzten gauzak ematia, horrelako bilketa bat egin zuten, guzti hori jaso, konpondu, saldu zuten, eta dirua lortu zuten, bastante diru horrekin etxe bizitza berriak egin zituzten gaur egun Santa Lucia dituriko herritxoa, eta orduan hori izan zen lehenengo ekintza hemen Nafarroan. 20. hamarkadan elkartu zen alde batetik ekologistak, Iruñako udala, traperos, eta hasi ziren lehenengo bilketa bereiztuak egiten. Orduan, traperosen geroz eta lana gehiago zegoen, bilketa gehiago egiten ziren, eta momentu batean erabakitzen da. Zergaitik ez dugu ematen harrera gure taldeari, etxean bizi ez den jendeari. Etxean bizi ziren 15 lagun, baina jende gehiago behar zen traperosen. Orduan, gaur egungo egoera hori da, 300 bat lagun gaude, etxea mantentzen dugu beltzuntzen, hemendik 10 minutura dagoen herri batean, hor bizi dira 15-20 bat lagun, eta beste guztia bizi gara gure etxeetan, baina traperosen parte gara. Azoka handiena hau da, hemen Berriozarkoa, 1500 metro dituela. Gero ditugu beste 3 denda Iruñan, Artika kalean, Gaiarre kalean eta Herrioarra kalean, beste bat Burlatan eta beste bat Lizarran eta Tuteran. Ireki genuen tailerra hau, hemen konpon tailerra, non edonor etorri daiteke bere gauza konpontzea, dohainik da, Iruñerriko mankomitatearekin hitzarmenean, eta guk prestatzen dizkiogu behar dituzten lan tresnak, eta lekua ere aproposa da gauza konpontzeko, eta helburua beti da zerbait bota baino lehen konpontzea, pizkat hondakinen prebentzioa eta hondakin gutxiago sortzeko. Eta horrekin batera, pizkana jarduera gehiago garatu ditugu, eta Iruñerriko mankomitateak hemen egiten du escape room bat, larun batero, doainik dela, eta oso divertigarria, eta ere egiten du kurtsoak eta bisitak, gure egoitzari. Gaur egun urtero 13 milioi kilo baino gehiago biltzen ditugu, denetari, arropa, etxeke tresna, elektrikoak, altzariak, etxe batean dauden gauza arruntak biltzen dugu Nafarroa osoan, mankomunitate ezberdinekin hitzarmenak ditugu, eta bilketa nagusiena da etxezetzekoa, ezagutzen dena, baina egiten ditugu beste bilketa batzuk, adibidez, arropako edukiontziak ere biltzen ditugu, beira alde zaharrean, dendetatik ere biltzen dugula, hainbat bilketa ezberdina ditugu. Orduan, jasotzen dugun guztia, zentru honetara iristen da, egoitza honetara iristen da, esaten diogu berrerabilpenerako eta birziklapenerako gunea dela, Orduan, sartzen diren gauza guztiak egunero, 25 kamioi, 30 kamioi, egiten dena da sailkatu, eta egoera honean baldin badago, edo konpontzea erreza baldin bada, gure denetara eramaten dugu berrerabiltzeko, 7 denda ditugu gaur egun, eta bestela egiten dena da desmontatu, eta aprobetxatu materialak birziklatzeko. Eta azkenik daukagu, 20% baino gutxiago, zabortegira doala, errefusa dela. Eta datorren igandean, maiatzaren 21 ospatuko da aurtengo ibilaldia Xe-Lelopean. Aurtengoarekin, 3. aldia izango da ibilaldia Ondarroan ospatzen dutena. Txaportuan herria esnatu da, itxasaizeak dakarren sekretua. Zainetan kresala eta mingainean olatua, ematen jarraitzeko gure kantua.
Eta gaur gaueko 10:00 musika zuzenean programako saio berri bat izango dugu ikusgai Hamaika telebistan. Harria izango da protagonista. Gorputzak usaitzen berota izerdipean astiro erotzen utzuli zertikoan ez garen borari ez eta razorik inoiz ez da bilatuta ez da galbiderik. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan ibialdiko abestiarekin, turrun hotzarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan, besterik ez, gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, hamaika.eu satarian daudela eskuragarri. Ongi izan eta astelehenera arte. Turrun hotza portuan herria esnatu da, itxasaizeak dakarren sekretua, zainetan